Metroid Prime Remastered, Retro Studios talde estatubatuarrak 2002an argitaratutako jokoaren birmasterizazioa da. Modeloak, argiztapena zein kontrolak guztuz eraberritu dituzte Switch kontsolako bertsiorako. Lan aparta burutu dutela esan beharra dago, kontsolako titulurik edernetakoa baita. Samus Aran estarean enrola hartuta, Talon lau planetara bidaietuko dugu Fason hilgarrearen mehatxuari aurre egiteko. Horretarako, kokaleku desberdinetako puzleak betetzen eta mutatutako faunaren sinfloraren aurka borrokatzen ariko gara, baita espazioko piraten kontra ere. Abentura lehen pertsonan biziko dugu. Jokoa murgiltzeko bide aparta da. Samusen bizoreko elementuek eta afektuek lagunduta. Egindako girotzelana ikaragarria da gainera, eta birmasterizazioak urrengo mailara darama. Metroid Prime, bideojokoen historiako lanik zoragarrienetakoa da, zalantzarik gabe. Remastered bertsioa lehen aldiz probatzeko, naiz berriz errepikatzeko aitzakia ezin hobea dugu.